Kaixo ikasleok, gaur ikusiko dugu bi alde, bi zuzenen gainean dituen karratu baten azalera nola lortzen den. Baldin badaukagu karratu bat, bere alde bat, parametrikoki adierazitako R zuzenaren gainean duena, R izanik isa berdin bat gehi lambda, I berdin minus bi lambda eta Z iru ken lambda, eta beste aldea S zuzenaren gainean izanik, S zuzena era jarraituan adierazitako zuzen hau izanik, isa ken bi, zati bi berdin I gehi bat, zati minus lau berdin Z minus bi, eta kalkulatu nahi badegu karratu horren azalera, lehenengo gauza ikusi behar dugu bi zuzen hoien bektore zuzentzaileak paraleloak diren edo ez. Beraz, R zuzenaren bektore zuzentzailea hemen lambdaren aurrean dauden koefizienteak izango dira. R zuzenaren bektore zuzentzaile izango da bat, minus bi, minus bat, eta S zuzenaren bektore zuzentzailea era jarraituan adierazita dagoenez, izendatzailean izango ditugu zenbakiak. Bi, minus lau, minus bi, izango da S zuzenaren bektore zuzentzailea. Beraz, baditugu ja, bi bektore zuzentzaileak. Ikusiko dugu paraleloak diren edo ez. Horretarako, osatuko dugu bi bektoren arteko biderketa bektoriala eta horren moduloa kalkulatuko dugu. Ematen badigu 0, hori esan nahi du, bi bektore horiek osatzen duten paralelogramoaren azalera 0 dela, eta horregatik izango dira paraleloak bi bektore zuzentzaile horrek, beraz, goian jarriko dugu IJK, eta lehenengo lerroan jarriko dugu lehenengo bektore zuzentzailearen osagaiak, bi minus lau minus bi, eta beste lerroan jarriko dugu beste bektore zuzentzailearen osagaiak, bat minus bi minus bat. Sarrusen erregelaren bitartez egiten badegu, ateratzen zaigu determinante hau dela lau I, ken lau K, ken bi J, gehi lau K, ken lau I, gehi bi J. Ikusten dezutenez, anulatu egiten dira guztiak. Beraz, 0I, gehi 0J, gehi 0K bektorea izango dugu, eta beraz, horren moduloa izango da 0. Beraz, S eta R zuzenek osatutako paralelogramoaren azalera da 0. Bektore zuzentzaileen artean biderketa bektoriala 0 ematen duelako, beraz, azalera 0 denez, argi dago VS eta VR bektore zuzentzaileak paraleloak izango direla. Edo beste modu batean izan da, bi zati bat, berdin minus lau zati minus bi, berdin minus bi zati minus bat. Beraz, zatiketa horiek ematen dute bi konstantea. Beraz, argi dago paraleloak izango direla bi bektore horiek. Beraz, paraleloak dira eta orduan kalkulatu dezakegu ze distantzia dagoen R zuzenetik S zuzenara formula honen bitartez. Hau da, biderketa bektoriala S bektore zuzentzaileen bitartez, eta P eta Q puntuek osatutako bektorearen artean. Bai? Zer izango da P eta Q? P izango da R zuzeneko puntu bat, eta Q izango da S zuzeneko beste puntu bat. Beraz, R zuzeneko puntu bat izango da R-sena bat, 0, iru. Eta Q puntua izango da hemen goian dauden
zenbakien kontrakoak, 2, -1 eta 0. Beraz, egingo dugu PQ vektorea, osagaien arteko kenketa, 2 ken 1 izango da 1, -1 ken 0 -1, eta 0 ken 3 izango da -3. Beraz, ja egin dezakegu VS vektorea eta PQ vektorearen arteko biderketa vektoriala, distantzia kalkulatzeko. Beraz, jarriko dugu IJK eta hemen VS vektorearen, vektore zuzentzaileren osagaiak, 2 - lau - 2, eta PQ vektorearen, vektore zuzentzaileren, vektorearen osagaiak, 1 - 1 - 3. Egiten badezute Sarrusen erregelaren bitartez, ematen du 10 gehi lau J gehi 2K. Eta horren moduloa izango da 10 berbi gehi lau berbi gehi 2 berbi. Erro 100 gehi lau berbi da 16 gehi lau. Beraz, 100 gehi 16 gehi lau da 120, eta beraz, erro 120 ematen du 10,85. Hemen jarriko dugu goian, eta behian, distantziaren formulan, bi zuzenen artean, paraleloak direnean, jarri behar da VS vektore zuzentzailearen moduloa. Beraz, honen moduloa kalkulatuko dugu, hemen, 2 berbi, gehi minus lau berbi, gehi minus 2 berbi. Horren erroa. Erro 2 berbi da lau, minus lau berbi da 16, eta minus 2 berbi da lau. Lau gehi 16 gehi lau, hogeita lau. Erro hogeita lau da lau koma bederatzi. Beraz, behian jarriko dugu lau koma bederatzi. Beraz, R eta S zuzenen arteko distantzia izango da 10,85 zati lau koma bederatzi. Hau da, distantzia izango da 2,23. Hain zuzen ere, unitatek, hain zuzen ere, hori izango da karratuaren aldea. Eta karratu baten azalera da aldea berbi. Beraz, bakarrik egin behar dugu 2,23 berbi, ematen dula 4,97 unitate karratu. Hau da, azken batean, 5 unitate karratu. Izango da, karratu horren azalera. Bale? Hau da, bi alde, bi zuzenen gainean dituen karratuaren azalera nola lortzen den horri buruz jakin behar dezutena.